Baztango Bilduk herritarren beharren araberako Baztango herri proiektu bat garatu nahi du, hortan ari gara azkeneko urteotan. Guretako kanpainaldiak ez dira ikuskizuna, kanpainak dira herritarrekin solasteko eta kanpainak dire edukia emateko gure proposamenari eta pedagogia politikoa egiteko herritarren aitzinean. Eztabaidagai berriak ekarriz eta eztabaidagai horien gainean proposamenak lantzeko. Eta horrengatik, gaurkoan, Iparralde Euskal Herritik ikasten mintzaldia antolatu dugu, Joio Etxeberri Aintxartekin, Donian Eloitzuneko zinegotzia, Euskal Herria baiko bozeramailea, historialaria eta gaioketan luzaz, ikertzen, aztertzen, gogoetatzen ibili dena. Beti ere, lanaz, etxe bizitzaz, turismoaz, nekazaritzaz eta bertzain bat alderdi. Ez dela konprenitzen alabaina nunbait beharko elkarmin honen gakoa egia bada izen denak baduela bere balio zenbakia. Zein duzu balio zenbaki hori. Baztango Euskal Herria Bilduren bonitari entzule izan diot eta plazer handi batez justuki azaltzeko Ipar Euskal Herrian ikusten ditugun fenomeno sozio-ekonomikoak behar ikusten aldirela hemen Baztanen ere, adibidez golf proiektu hori hemen gertatuko baita eta orduan hori erreflexatu nahi izan ez geroz justuki gibelean badira hainbat erronka saiestu behar direnak. Adibidez etxe bizitzaren aldetik merkatu librea uzten balin bada eta uzten balin badira bakarrik turismoaren inguruko fenomenoak garatzen diraken egoitzak, turismoaren inguruko aktibitate ekonomikoak bakarrik ikusiko ditugu ondorioak arlo guztietan. Jendea etxe bizitzarako eskubidetik kanpo txikiak, laborantzarako lujak ere arriskuan jarriak, zeren eta saltzen hasiak diren gero berriz atxikitzea laborantzarako oso zaila izanen da, espekulazioak gaina hartzen balin badu. Eta ekonomia aldetik ere, lana hasten balin bada eraikitzen bakarrik ekonomikoki edo demografikoki garatuak diren tokietan. Eta hanzten balin badira basekin munduko zonalde horiek, desorekak areagotzen dira eta lortzen dugu gero lujalde desorekatu bat ere. Nahi badugu Euskal Herri bat koherente bat antolatu lujalde antolaketaren aldetik, uste dut botere publikoei eta agintari politikoei doakiela ez ustea merkatua libre, baizik eta pisu bat jartzea gainean, justuki gure erankizun kolektibo bat baita zaintzea oreka sozial nabarmenenak, euskara, kultura eta ekonomia orekatu bat. Orduan horregatik ustez abertzaleek dugu gure baitan proiektu oberena, borondate sutsuena, eta horregatik ustez iparraldean zein hegoaldean abertzale bozkatu behar da.